gaurkoan sektoreko 22. greba eguna daukagu. Langileak gaur ere berriro kalera atera dira, residentzietako langileak kalera atera dira, 2021-eko maiatzean kalera ateratzen hasi ziren moduan. 2021-an hasi zen Nafarroako Zarregoitzen lehen hitzarmenaren negoziazioa, eta geroztik esan dezakegu aurrerapen gutxi egon direla patronal eta Nafar gobernuaren aldetik. Hemen erantzunkizuna garbia da, Nafar gobernuak daukana, horregatik gaude hemen Nafar gobernu parean, exigitu nahi diegulako erantzunkizun politikoa eta ardura politikoa hitzarmen honen aurrean. Haien ardura da aurrekontuekin gai izatea olako hitzarmen bat aurrera eramateko, erabaki politikoen ondorioz zaintza sistema dagoelako dagoen egoeran. Hau da, guk zaintza publikoen alde egiten dugu, baina bien bitartean hitzarmen bat beharrezkoa dela ikusten dugu. Nafarroko gobernuak eta administrazioek orokorrean erabaki dute hau bezalako sektoreak enpresa pribatuekin kudeatzea, enpresa pribatuek kudeatzea, askotan putre funtsak diren enpresa pribatuak, eta horrek dakarrena da zerbitzuaren prekarizazio bat langileen prekarizazioarekin batera. Orduan, argi ikusten dugu hau ere ezin dela izan mantendu daiteken eredu bat, eta horretan Nafarroko gobernuak jarri behar du soluzioa, eta soluzioa partida presupuestariak jartzea da. Horregatik, gaur hemen gaude 22. egun honetan, baina jarraituko dugu hitzarmen duin hori lortu arte. Uste dugu sektore feminizatua izateagatik ere dagoela horren egoera prekarioan, 80% sektore honetan emakumeak dira, eta gainera zaintzetara dedikatzen diren emakumeak edo langileak. Orduan, baita ere, in perspektiba feminista batetatik, Nafarroko gobernuari exigitzen diogu politika feministak egitea, eta hau bezalako sektore bat duintzea merezi duen bezala, eta merezi duen aitortza izan dezaten.